Kaixo, hemen gaituzue Xavier eta Peter. Ni Xavier naiz. Eta ni Peter. Segurazki ezagutuko gaituzue, gure aurpegia nahikoa ezaguna da. Eta haundia, gure aurpegia batez ere haundia da. Bai, esan ziguten, ea funtzioan abestutako kantak disko batean jarriko genituen. Eta gu pentsatu dugu, hori egina dago. Eroia igo eta denbora aurrera difoa, oraintxe hasiko da gure funtzioa. Hauxe da asteroko Xavier eta Peterren saioa, iruitzuetan gorra gure desioa. Zuen gustoko izan dadila gaurko funtzioa. Eloia igo eta denbora aurrera dinfoa, oraintxe hasiko da gure funtzioa. Gure artean bada pena eta driska ugari, egiogun txokoa alaitasunari, irrifarre txiki bat lapurtuz triste dagoenari. Eloia igo eta denbora aurrera difoa, oraintxe hasiko da gure funtzioa. Eloia igo eta denbora aurrera difoa, oraintxe hasiko da gure funtzioa. Agian malenkoniko dia banera hau diskoari hasiera emateko, ez? Jendeak indarra nahi dik, ritmoa. To marcha. Mamá, yo quiero un chorizo blando. Te pido por favor, si quieres llorando, pero que nunca me falte un chorizo blando. Mamá, yo quiero un chorizo blando. Te pido por favor, si quieres llorando, pero que nunca me falte un chorizo blando. Kuriosoa, kanta honek egiten duen eskaera, jende gehienak bestelana izaten dik, ez? Bai, ukitu sentimentala eman zio diskoari, baita erritmiko ere. Orain, zeremoniala falta zaiguk. Solemnitate solemnea orain. Orsudur, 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 zein luze moñoño fin eta xamur. Orsudur, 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 euskaldunen izateraren gaiur. Orsudur, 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 bizulo txiki eta lantza mutur. Orsudur, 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 iterrenari horeta agur.
Arratsaldeon. Garbine eta zurine gaituzue, biok ere esakoak. Bai, esakoak. Igual oraindik norbaitek esango du, zer da esa? Ba esa da, Euskadiko Salbazio Armada. Hori, Euskadiko Salbazio Armada. Eta oraindik ere, norbaitek igual esango du, zertaz salbatu behar dugun Euskadi. Oso garbi dago. Euskadi salbatu behar dugu zikinkeriatik, lardatzkeriatik eta narratzkeriatik. Hori, gauza bera esaten du Garaiko Etxeak. Ze majoa den gizon hori, ze jatorra. Guapoa gainera eta sexia. Garbine! Diskrepzioa! Lizunkeriaren kontrari garagu, eta zu, tuntun hori, Garaiko Etxea sexia dela esanaz. Ez eta ez! Xabier Artzainuzi egin ziona lortxagabe horrek, ez dago eskubiderik. Euskal Herria ondatu nahi dute. Zurine. Hainbeste estreptiz, hainbeste zikinkeria eta gunamotz, errosarioetara ez da inor joaten. Zurine. Zer! Diskrepzioa. Bai. Ona hemen gure himnoa. Euskal Herria desastretik salbatzeko erremedioa ondo garbi uzten duena. Abstinentzia! Hau da desastrea, ez alda tristea, tentazioz bete dago mundua. Ta nola gaztea, berez den trastea, komenitza hau ikastea. Zurrutean hasten baldin badira, burua galdu, zorran ugaldu, lasai geratzeko bide bakarra, abstinentzia. Hau da desastrea, ez alda tristea, tentazioz bete dago mundua. ta nola gaztea, berez den trastea, komenitza hau ikastea. Drogarekin hasten baldin badira, Erdi tonto, txika itanto, lasai geratzeko bide bakarra, abstinentzia. Hau da desastrea, ez alda tristea, tentazioz bete dago mundua. ta nola gaztea, berez den trastea, komenitza hau ikastea. Larru jotzen hasten baldin badira, Arriskutan, ziran eskutan, lasai geratzeko bide bakarra, abstinentzia. Hau da desastrea, ez alda tristea, tentazioz bete dago mundua. ta nola gaztea, berez den trastea, komenitza hau ikastea. Maonesa jaten baldin badute, Salmonella, omen dutela, lasai geratzeko bide bakarra, abstinentzia. Nonbait lehiaketa hementxe gaituzue eta badakizue zertan den gure lehiaketa hau. Galdera bakoitzeko 3 erantzun posible eskainiko dizkizuegu. Eta zuek 3 horietan zuzena asmatu behar duzue. Eta gaur hemen dauzkagu zozketa egin ondoren gure 2 lehiakideak. Batetik Kaxildo eta bestetik Segismunda. Hasi egingo gara bada lehen bailen. Lehenengo galdera
zuretzat, Segismunda. Zer esan zion zozoak beleari? Si te he visto no me acuerdo. Ipurroa. Ez, hori nik zuri esan behar dizut, ez asmatzeagatik. Si te he visto, no me acuerdo esan zion. Memoria txarrekoa zelako. Bigarren galdera zuretzat, Kasildo. Ea, hor non bai, nor gonbidatu zuen iturrira Maritxuk? Miguel Bosé, Miguel Boyer, ala Bartolo. Manolo. Ez da ere, Bartoloan zegoen, baina Miguel Bosé ikusi zuenean, nahiago izan zuen honekin, Juan. Ai, martxa txarra darmazue bai. Hirugarren galdera, nork sartzen ditu gol gehiago? Julio Iglesiasek, Julio Salinasek, ala Julio Cesarrek. Julio Salinasek. Dejon deizula, Segismunda, zuk ere gol ederra sartu diguzu. Entzun Kasildo, zure azkeneko aukera. Hauetatik, hor nonbait, nor izan zen gaztetan harri jasotzaile. Jose Miguel Barandieran. Urtain, ala Jose Maria Iñigo. Jose Maria Iñigo. Lastima ez duzu asmatu. Urtain izan zen harri jasotzaile. Iñigo gizaragoa. Zu baino txikiagoa da eta horrek giltzurruinetako harriko eskorrak besterik ez du altxatzen. Beraz, gaurko txapelduna, Segismunda. Hori zuretzat. 15 egunetako bidaia, Gorbea puntara. Eskerrik asko. Xavier, jendeak pentsatuko digu beti katxondean gabiltzara, pitorreoan. Peter gehienez ere Peterreoan ibiliko aiz. Batzutan, baina serio bortatzen ere bazekikuk. Bai, hoxe, gutxita baina bazekikuk. Ez tala, Aitona? Bai, motel, arrazoi du biloba. Adizak, biloba, adizak, zertan zen Euskal Herria, egun galdu du, nun galdu du, orduko Euskal Herria, non da baserrizarreko hartazopa eta siesta lasaia. Lehengo sukalde txokoa, eulitan josia, zimaurru saia. Zeinek harrapalitzake herriko jaiak ta usta garaia. Garai hartara itzultzea da biloba Aitona honen naia. Adibeza, Aitona adibeza, zertan den Euskal Herria, ona bazer den gaur eta hemen, egungo Euskal Herria. Mila ilusio handi, esperantza eder, mila promesa. Baina bihotzetan presa, buruetan kezka, lanikan eza. Droga, gorroto inbiriak, kolesterol pilak, eta estresa. Gaur eguneko Euskal Herria maitatzea ez da erreza.
aitona adibeza. Zertan den Euskal Herria, zer izango den esango, biharko Euskal Herria. Lehengo sukalde zarrura, eulitan josia, eulirik gabe. Gaurko lanik ez dutenak, gazte naiz Andreak, lanaren jabe. Lehengo siesta lasai ura, kaleku berdeak, gaurkoen doble. Aitona eta biloba biok, itxaropen horrekin gaude. Ea gaurko lana ongi egiten dugun zut. Eta zein da gaur egin behar dugun ikerketa, Max? Ez aldakik zein den gaur egin behar dugun ikerketa. Ahaztu egin altzaik. Tontontoa aiz. Bai, tontontoa naiz. Gaur jendearen nir oiturak ikertu behar dizkiagu. Jakin behar diagu jendeak nir nola egiten duen. Nir eta zer da hori, zer da? Tontontoa aiz, tontontoa. Ez aiz aklaratzen. Nir duk, umeak ekartzeko egiten den zera hori. Hori alda nir egitea, orduan badaki zer den, zure arrebak erakutsi zidan. Hazi Manue. Hazi Kurro, hazi zu. Hazi Gorxole. Eze ba, zeu azteko. Bueno, pio batera ziko gara. Batala zango dute andaluza, alferra garela. Bazerritarra garagu, ezin gentzake ukatu. Bazerritarra garagu, ezin gentzake ukatu. Baina kaletarra bezin ongi, Soinua jotzen dugu,
baina kaletarra bezinongi, baina kaletarra bezinongi, soinua jozen dugu, soinua jozen dugu. Le, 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 le. Goizean goizbeia hesi, gozaia geroko utzi. Goizean goizbeia hesi, gozaia geroko utzi. Lana zobrante izan dugu, Lana zobrante izan dugu, eta deskanzu gutxi. eta deskanso gutxi. Lana zobrante izan dugu, Lana zobrante izan dugu, eta deskanzu gutxi. eta deskanso gutxi. Bazerritarra gerago, ezin gentzake ukatu. Bazerritarra garago, ezin gentzake ukatu. Baina kaletarra bezinongi, Baina kaletarra bezinongi, soinua jozen dugu. soinua jozen dugu. Baina kaletarra bezinongi, Baina kaletarra bezinongi, soinua jozen dugu. soinua jozen dugu. Le, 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 Peter, ikze eskeniko ieke militarrei? Militarrei? Ez errez? Ez errez, militarrei honiak eka ez ere emango. Ba nik pentsatu jaz zerbait ematea. Militarreik? Nik ura erez. Ura bai, gehienek bestetik nahikoa edaten diteketen. Musika eskeniko ziat nik. Musika, zergatik? Piztiak baretzeko ona delako. Hogei urte egin berri indarta sasoi betea, soldadu joan beharra da heldu zeidan kaltea, eskuartean kartila bizkarrean petatea, baister idatziko dizut agurra matxo maitea. Aldarte berdin samarrez bihotza eta kopeta, trenetik jaitsi orduko kendu didate karneta, baten batek diogenioz beteta, nola jarriko gera bat, zer den ez dakigu eta. Nola jarriko gera bat, zer den ez dakigu eta. Tristura izugarri bat nabari dut bihotzean, sargento omen den baten oiu petral bakoitzean. Azken borroiak zerate ejertzitoan zartzean, zintzilik dituzuenan, utziitzazu etxean. Nahikoa gogor egin zait izena aldatze bera, horregatik egin diot pentsatutako galdera, urte bete zenbaki bihurtuko mengera. 126 zera hemendik aurrera. 126 zera hemendik aurrera. Oean sartu orduko zotina eta negarra, ez da posible urte bat hemen igaro beharra. Jende honek zergatik du hain gizalege kaskarra, hemen indarrak du arrazoi, ez arrazoiak indarra. Pelukero bera ere etzen oso txalogarri, nabarmen geratu zeizkit entrada eta belarri. Oean sartu naiz baina loak hartu artelarri, urte bete pasarte,
enadila iratzarri. Urte bete pasarte, enadila iratzarri. Euren deiztura, jainkuak, ez dertan hasi baino lehen. Euren deiztura isetan zibarutik, Ez gatzuzu dugu ez autuko, ez uixe, nola ba. Gure herrian famosuak, baina horla, esaten dan bezala mundialmente, Mundialmente. Nola nahi presentazio egin berko ditu, Gugea, Teo eta Charles. Ni Charles eta honoko hau Teo. Bate-batek esango du, izen xelebriaz ezgateka, baina lasai. Emango du esplikazioa. Bai, gure familian maizterra gina, bakizu, errentako etxoitako batian bizik ezan familia guztia eta, bakizu, ordaina atzeatu edo, dana dala, guardia zibilak etortzen bentzian amenazuka. Vamos a echarles, si no pagan, vamos a echarles. Gero herriko jueza, bai? Vengo a echarles, esan azta. Hain beste venimos a echarles da, voy a echarles da, echarles gora eta echarles bera. Charlesekin gehatu zen familia guztia. Ninteo, hain nintzen, ama nola etzan esaltzen, jo mentzeu netxean, duan jarri zian, Teodoro deitu ala, Doroteo deitu eta azkei Teo eta Akitu esan omentzuna paizak. Gure eginkizu nausile naiz, lehiak eta antolatzia. Konkursua. Herrite kultura pixka bat eman bartza jota, Usumari eta usezte, konkurso ez dugu ba antolatu, Urrazpilan agontatzeko lehiak eta. Txixepelego xamalek irabazi zian hau, Txixepelego xamalek, hile, itota hile, baina markauna, homenajea eta gero ginen, homenajea. Bestie, irrintzi lehiak eta, abertzale txapelketa, baina, zea, beste hortan, entendietzi ez du, zean gehiena zeinek aguantatzen duena, zea hortan, Baita zaraik, aperotek, hau, txarle txapen duen beti, zeako zeakin zehatzeko bendata. Zeako zeakin, zea. Gu baina kanta politia badukauen, zuei kantatzeko, gure teologia guztia hortxea hartzen da gaina. Teologia. Euskaldunok parerik ez deun munduan, arkak oinetan ta txapela buruan. Euskaldunok parerik ez deun munduan, arkak oinetan ta txapela buruan. Preparatzen bagera modu seguruan, laster sartuko gera Guinness liburuan. Preparatzen bagera modu seguruan, laster sartuko gera Guinness liburuan. Oiga, Garzoia, oiga, prebazia, ondo, Euskaldunon munduan parerik ez dugu, marka guztiak errez apurtzen ditugu. Euskaldunok munduan parerik ez dugu, marka guztiak errez apurtzen ditugu. Haundienak gugera belarrita buru, kataplinez ere bai seuru. Haundienak gugera belarrita buru, kataplinez ere bai seuru. Beitua, Txarles, martxifikoa, Kataplin, ondo jatzita, Munduan parekorik ez du euskaldunak, Teo eta Charles gera hori dakigunak. Munduan parekorik ez du euskaldunak, Teo eta Charles gera hori dakigunak. Zerbaiten lehiak eta eratu nahi dunak, hemen dauzka hortako prest dauden lagunak.
zerbaiten lehiak eta eratu nahi dunak. Hemen dauzka hortako prez dauden lagunak. Teo eta Charlesek lagunen kontua aipatu dute. Geuk ere lagun piloa dugu. Gizon, naiz emakume, politikari edo kirolari, haundi naiz txiki, gure lagun egin ditugu funtziora gonbidatu ditugun dendenak. Eta adiskidetasun horren seinale, ula gure laguna. Asko daukaguta kejatzeko ezerrez, zuen erantzun bikainekin ikusleak irrifarrez, zuen ganatu dituzue humorearen indarrez, etzarete maiz gure trampata adar jotzetan erori, zuen jarrera leialagatik eskerrik asko denoi. Ula, ula, gure laguna, ula, ula, gure laguna, ula, ula, gure laguna, ula, ula. Ibarzabal bere peluka eta guzti, Lizaso eta Lazkano ez dira ziklista itxusi, Rosa txapeldun musean ladutxe kantan ikusi, Helen Elizarralde jarri genuen zuri beltzean, Artzailuz mitina botatzen batzokia zabaltzean. Ula, ula, gure laguna, ula, ula, gure laguna, ula, ula, gure laguna, ula, ula, gure laguna. Entrenatzaile eta Idigora Zapata, Kike eta Jose Ramonek nolako txiste zarata, Tapia taleturiaren soinuaren zalapartaz, Mikel Saralegi ikasle irakasle perurena, Anaiak edo zerbait bat dira bilista martikorena. Ula, ula, gure laguna, ula, ula, gure laguna, ula, ula, gure laguna, ula, ula. Jolasean gorospetarrak bakeroan aiak berdin, Kasianok ere ez zuen paperez kasikan egin, Eguzki Hitler bikoiztu da Markok desente hitzegin, Flaminio eta Txaro Arteaga berdin bingen tamaialen, ea berriro elkartzen garen denbora gutxi baino lehen. Ula, ula, gure laguna, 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 ula, ula, gure laguna. Oso ona zen, oso ona gizara joa. Ze gizara jo, inori laldaba. Ez alda inori.
Orduan, zergatik ari aizke juga. Funtzioa bukatu delako, Peter. Baina Xabi hori ez du neharriteko arrazoia, hori kantatzeko motiboa du. Bai, bukatu da kantatuko dugu. Baina hori bai, Euskal Herriari edozinunetan itzuliko garela mehatxu egiten diogu. Horixo baietz. Bukatu da, guretzako primeran, ezen sermoi luzegia, labur samarra aukeran. Gehiagoren irrikia, sortu bada zuengan, kantatxo hau isiltzean, diskoari buelta eman. Bukatu da,